Kaixo danoi, ze moduz, Joko Ona podcasta entzuten ari zara, ze moduz zaudete, hola Salvador, Lorene Kanebila baitia. Ainhoa Vitoria. Atal berria hementxe da, eta gaur musak izango bitugu protagonista. Bai, azkenian Joko Onori buruz hitz egingo dugu atal honetan, guazen. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorene Kanebila baitia. Hombre, nik uste ja tokatzen zala, ez da? Joko Onori buruz hitz egitea. Jode, nik ez hortxe dut daukagu gainera. Bueno, entzuten ari bazara, Amen, Joko. Sentitzen dut ez tozu ikusiko. Zahartu gaztaren YouTubeko kanalean eta ikusi ze. Hortxe daukegu gure musa. Honek izen hau Joko Onaren izena inspiratu dauen artista Joko Ono. Bai, musei buruz hitz egingo dugu, ze ez dakit zuei ontxe musa hitza esan da, zer iraukitza dut zuen musak? A ber, niri hitza berez eta hola poetikoki eta niretzako ondo hartuta altzai gustatu, baino entzuten badet musa orain, imaginatzen dut pertsona bat tipo loquillo. Los musas, no sé qué. Holako, es que total. Holako pertsona nazkagarri bat. Esaldi ona, Bota duzu, mesedez, kasteako Instagrama eroten debrienak satiago hartu promoa egiteko. Zentsura, Osa, muy guay. Ba, egia da. Igual, musa terminoa hartu behar dugu eta gurera ekarri. Ez? Nik esan behar dut, niretzako normalean musa hitze, musa berbea niretzako izen da, beti, claro, nik hartzen dut musa berbea modun baten. Niretzako da apurtzuet sinonimo moduen erreferente berbean sinonimoa. Erreferente, bai. Geuzea da, claro, ez dutzola konotazio hori emoten mundu guztiek hitz horri. Eta askotan konotazio sexuala egiten deu, musa berbeak. Baina niretzako beti izen da musa, como alguien referente, ez da hit. Eta edo inspiratu dauen, hori, ez? Bai. Baina kasu askotan musa erabiltzen da emakumezkoei erreferentzia egiteko, gizonezko bat inspiratu dauen emakume bat da beti, gizonezkoak talentua dauke, eta musa izan da inspiratzailea besterik gabe. Bai. Ez dauke talenturik, ez da berezko... ez dauke berezko ezer, ez? Interesgarririk. Hori, bueno, gizonari lagundu dutza zerbait sortzen, inspirazioa eman da. Hori da igual problema, ez? Eta zuk esatuzuna erreferente bezala ikustea musa bat, jo, hori da polita. Gaina uste jatorrian zala, Grezian eta arteak babesten zituzten pertsonak zirela, edo emakumeak ziren uste denak, baina bueno, hori arteak... Bilatu, gutxi buskaminaz eta bilatu. Hori da, buskaminaz hakin beti. Hortxe. Musa hitza. Eta bai, badauketzu interneta ikusteko? Bale, begira, ikusiko dugu zer dan... Definizion. Ia zer dinon raek. Venga, a ver. Rae. Rae. Ez dakit ba. Superondo. Cada una de las 9 deidades que, según el mito, habitaban presididas por Apolo en el Parnaso o en el Helicón y protegían las ciencias y las artes liberales. Tienes lo bueno y lo malo, porque claro, también Apoloren axiala y no sé qué. Ya. A ver, gero, definizio gehiago dekos, Inspiración del artista o escritor. Ingenio poético propio y peculiar de cada poeta. Artista o escritor, escritora, ez? Bueno, badauzela gauza batzuk igual kontutan hartu beharrekoak, egia da iturria rae dala, eta ez da lan gure. Bai, sin más, eta lehenengo agertzen dara. Bueno, lehenengo Wikipedia itxen da, baina, gure rae. Eta horan, mundu mailan musa bat bada, garrantzitsua izan dana, talde batentzat. Beatles taldearentzat, edo Beatles taldeko artista batentzat, kide batentzat, John Lennorentzat, Joko Ono. Musa izan da, baina aldi berean erruduna. Beatles taldea banantzearen errua izan dauena. Zuek Joko Ono nola ikusi duzue? Ez que nik justo hasieran esan barru, nik ez eta inbeste ezagutzen, Eta bira nik izan nintzala programari izen hau jartzea buratu zitzaidana, baina hori ez eta inbeste ezagutzen, ikusi ditutola behain argazki ezagun hauek eta beren lan artistiko eta ez nik asko jarraitu. Bakit gogortxoa dala, entzuteko adibidez. Nik esan behar, performer hori esan behar, neuen, gogorra da. niretzako beran musika entzuteko suerreza ez da. Orduen,
Ni bestot, nik oindakit gehiago Joko Onari buruz, osea, Joko Onari buruz, Joko Ona podcasta gaitik, enteran asaputxu bat gehiago beran bizitzari buruz. Baina ez dut jarraitu izen askorik, ze artista moduen, igual ez da nire estilokoa edo nire gustuko izen. Bueno, Joko Ono artista, performer, aktivista da, bueno, hasieratik jaixo eta azten hasi zanean oso aktivista izan da beti. Lennonek berak kontatu dau, Joko Onoren alde esperimentala ezagutu zauela, bere ikuskizun batera jun zan Jo Lennon, eta orduan ikusi zauen lehenengo aldiz, eta txundituta geratu zen, nolako injarra zauken neska horrek, ezta. Bueno, ezagutu eta talde bat osatu zabien, Plastic Ono Band, egia da, musikalki oso arrotza dela, baina ematen dau Joko Onogatik dela, eta, bueno, Joko Ono eta John Lennonek biek idatzitako musika da. Eta arrakasta eduki zauen, lehendabiziko diskoak. Gainera, ez dakizuek dakitzuen, baina, bueno, kontua da, bikotea junzala elkarrekin terapia egitera. Los Angelesera jun ziren, eta, bueno, bera Joko Ono nahiko mistikoa zen, John Lennonek berak beha aitortzen dau, etzala oso erreixa tipoa, oso violentoa izan dalako urtetan neskekin, Joko Ono ezagutu baino lehen, eta nola lagundu zotzan pixkat terapia horretan bere burua ezagutzen, eta bere mamu guztiak uxatzen. Eta horregatik, atara zabien, lehendabiziko diskoa. Bueno, iruditzen jat, Joko Ono beti ikusten dugula, emakume oso berezia, aktivista eta gogorra, baina badaukela, laguntzeko, bere senarra laguntzeko helburu auki dauela, profesionalki kontutan hartu barik, ez? Muti hori, etzauen ondo, Help kantua atara zabien gainera. Eta Help kantua Joko Ono ezagutu baino lehen atara zauen. Eta diskoan titula, Hori da. Orduan, ikusten da, Jo Lennon ja etzauela oso ondo. Joko Ono ezagutu, eta orduan, hasi zen, reafirmatzen, etzauela ondo, eta laguntza behar zauela. Iruditzagat, interesgarria hori, eta hori ez da inoiz kontatzen, ez? Ez da inoiz kontatzen. Esaldi bakarra eritzi zaiguna da, uste lehenengo programa aipatu genula, la culpa de todo la tiene Joko Ono. Hori da. Eta Joko Ono, igual jendiak ez dugu jakingo, baina Joko Onok bikoteakide bat zauken, Jo Lennonek bai, elkar ezagutu zabien, elkarrekin hasi ziren eta dibortzioa eskatu zabien, Jo Lennonek ez zauen arazorik euki dibortzio horrekin, Joko Onok bai. Eta Joko Onok lortu zauen bere alabaren kustodia. Baina senarrak ez zauen onartu, eta senarrak alaba baitu inzauen sekta baten sartuta. Urtiak eman zituen bere alaba ikusi barik. Eta holako kontuak, emoten dau, ez? Beti, etorri zan, Joko Ono, zoratu egin zan John Lennon, eta taldea utzi zan, eta listo, ez? Paul McCartneyk berak beha esan dau, Joko Onok ez zauela taldea banandu, ez? Orduan, ez dakit, konotazio hori ikusita, zuek, ez dakit, ikusten duzuen ezautza duzuen musaren bat, pixkat gaizki itxusi edo ikusi dioguna, eta... Courtney Love. Bai. Bai, Kurt Cobainen buruko gatazka guztien errudunan, hor da, Courtney Love. Beti izetan da holan. Bai. Erruena norena da beti, emakumenena. Bueno, eta gaur egun hori, kirolean titular asko daude jokalari baten bikotea juten bada, bere errua galtzea, porque, karo, hortzegon eta jokalera despistatu da, ningolak sartu dizkiote, dena bere errua. Eta sexuan kontuakin bai, ez da? Baita. Igual atzo sexu gehiegi eukizaben beren eskalagunakin, eta horregatik ez dau egin beharreko guzti hori egin partiduan. Edo abeslari kasuetan, akorratzen az, ez dakizagatik akorratu naz Bustamantekin. Bai, eskibakit, historia hori, bai. David Bustamanteri esotzen usten, ez dakit nola zan, agotxa fintzen jakolako, edo... Hori da. Zer. Sexu harremanak izaten bazitun, edo masturbatu edo, hori da. Ahotsa, tonalidadea galtzen zula. Bai. Hori esan zuten, bai? Esaten zan, edabideei mesedez, ez dakit, olako tontakeriak, baina egia da,
Gero, beste kasu bat, Shakiraren kasua, Shakira da, bueno, oin Pandorakin, ja tal. Erori zaigu mitoa, baina... Mitoa erori zaigu pixkat. Baina, bueno, Shakirak bere ibilbidea indau, musikari bezala, profesionalki, sekulako artista da. Pero es la mujer de Piqué. Hori Hori buruz da, esan, ez eta da. partidotan, Pikeri iraina egiteko Shakiran Erabiltzen aipamenak, dute, bai. Shakira puta bada. Bai. Hori bere senarrak entzunin bidau, Shakirak entzunin bidau, eta inok ez dago ezer egiten. Bueno, iruditza jandeko... Gertatu zitzaion, baita, Broncano pronunziatu zen Twitterren Baita ere ere. jarri zutelako beragontzan bere bikote bat tenista profesionala da, Bai. eta bueno, pues, duela gutxi titular batean jarri ordez bere aipamen bat jarri zuten Broncanorena. Ez Bai. zekala hor zer ikusirik, eta ja ez zeudela ez da elkarrekin. Bai, Eta bai, bai. Broncano jarri zuen publikoki, bera ez ditula olako gauza asko jartzen, baina hortan esan zuen, osea, que pasada, que machista todo, eta gero atera zidan titular gehiago, tipo, la tenista que le metió el set partido y no sé Hori qué, osea, a Broncano, osea, gauza batzuk de... Bai. Eta gainera, beti ez, morboagatik egiten den zerbait da, baina segurazki jende askok klikatuko zauen albiste hori horrexegatik bakarrik, ez? Nor da Broncanoren neskalaguna. Neskalagune, bai. Eta musikan olakoak askotan gertatzen die, artikulu bat badau, 2016koa da, nola gutxi egindako artikulua da, eta musak zerrendaten dituzte, ez da? Adibidez, Patty Boyd musetako bat, George Harrison eta Eric Clapton bezalako musikariekin egoteko ohorea izan duen artista olaxe definitzen da ez, argazkilari modelo eta rock izar kolekzionista. 2016an irakurri dugu, hau, ez dakit. Esan behar dut hemen, eta bueltatuz gure aurreko kapitulotara, horrelako artikuluak ez ditula O.C. Baita gaur egun. Bai, egia da. Gaur egun honek egiten dauz asko, bai. Aize guai, bosta bera aipatzea. Bai, gustatu zaizu aipatzen, eri. Guztaiate honegaz konparatzea, beran artikuluak, bai. Eski holakoa dira. Hola da. Beste bat artikulu horretan agertzen dena da June Carter Cash, cantante, compositora, actriz, guitarrista y eterna enamorada de Johnny Cash. Con especiales dotes para la comedia en el escenario, June se convirtió en el complemento ideal para Cash. O sea, holako esaldiek su complemento, berasan inor, era el complemento. Eta June Carter musikaria izan zen, Johnny Cash ezagutu baino lehen. Gainera, hori begertatzen da, En la cuerda floja pelikula ez dakit ikusi duzuen, Johnny Cashen eta June Carterren historia kontatzen dau. Eta oin niri asko gustatu jaten bere garaian. Eta oin ikusten dut, eta iruditzen jat badaukola gizonezko baten begiradatik kontatutako zerbait. Emakumea June Carter jarten dauelako bestu ingo dauen pertsona dela, baina musikalki ez dau Johnny Cash ikusten da, ez? Rock izar bezala, eta June Carter bere ondoan dauen neska, ez? Komplementoa. Baina zuzendari segurantzean gizonezko izango da. Horregatik. Pelikulan zuzendari, dinonik, Bai, uste bai etritu. Ez nau ziur, baina ez dut uste konfundituta gongo nazenik, bai. Ez dakit, beste adibide bat, Patti Scialfa, Bruce Springsteenen taldekidea eta emaztea da, eta artikulu honetan ez zaten dau, txikitatik nahi izan dau musikan aritzea, baina seguru ez zauela imaginatuko jefearen emakumea izaten amaituko zauenik. Itxusia dan hori. Bueno, gauza hauek aldatu beharrezko kontuak die, eta nola, ez dakit zuek ikusten duzuen gizonezko rock munduan igual bat, ez be, gizonezkoak emakumeak baino baloratuago da zela. Erreferentzialtasunian. Bai, totalmente. Osea, nik ez dut eukir referenterik rockean, rock munduan. Pop munduan emakume asko euki doguz gu nerabeak izen garanean. Baina rock munduan ez askorik. Eta euki dugu zen gitxi horrek, igual bakarret dira abeslariek. Instrumentu da joten ez, eta beti izen dira From Woman
Front-womanen bat uki dugu, baina oso gitxi. Eta rockean adibidez, ez dakit, rocka geratu da zar moduen, ez da? Ez que hori komentatu izen dozuzuk, baina ez dakit atal honetarako dan, edo beste atal batentzako. Eta igual spoilerra dan. Baina beti izen da rocka zarruno geratu da. Orduen esatea gaur egun bai, niri rocka guztien jat, batzutan da como, estás un poco viejuna tú, ¿no? Viejuna y hombre. Akizu? Ja, lokillo, ez? Lokillo, bai, lokillo. Emateit kriston rabi adibidez, egon zan, orain igual ja pixkate onartzen hasi gera reggaetoiaren mundua, baina eski egon zan, kriston kaina eman zitzaion adibidez sektore rockerotik, eta gainera, esaten, eski reggaetoia da supermachista, roka, roka, osea, barkatu, roka oso machista izan da, eta rockaren mito hauek, osea, dira, eta horregatik igual daukago musaren konotazio hau pixkat, ez agula guztiz gustatzen dagoen eredua, porque da, como de hori, las groupies, las hori, Bakizu elpastan dan, normale, bueno, nire etxean kasureko txikitatik entzun dut roka asko, baina gehiengoa inglesez. Orduen, klaro, reggaetoia erderaz, gazteleraz, orduen ulertzen dozu letra, baina inglesez, pues esara enteraten, txikitan eta hola. Adibidez, eta nik kanta izen dutez kanta asko, inglesez direnak, gaur egun letra ulertzen dut, eta pentsa dut, zelan esaten nagoen nik hau txikitan. Edo oso letra sexualak, eta oso sexualizatuak emakumeak, eta hola. La de You Shook Me All Night Long, eta hori kantetan ni txikitan. Eta gero, claro, eskolan jazten zela, inglesa ikasten, konturatu nintzen zer dinon letrak, eta hasi jaten lotza sartzen, eta jak etxean, kanta hori minten zeunen nahi edo nik ez nagoen abesten. Porque me daba vergüenza. Osea, zelan abestuko tau, que mira lo que está diciendo, nire aita neurrean zelan abestuko tau. Baina, pues urtegaz abesten nuen. Eta mojinos escozios. Baina, karo, reggaetoia, supermachista da bebai, baina erdera zan. Ez que nik kontresketa horan ez dut horren beste. Ez da genero bat, osea, genero bat per se ez da machista. Reggaetoia ez da machista. Baina hori desmontatu behar da, ja. Daudea beste machistak estilo guztitakoa, aukeratu ezakezu edo zein. Trapean asako dakazu baita. Rokean asako. Pertsonak die machistak. Guztitan, osea, reggaetoia ezin dugu kriminalizatu izango balitz bezala ez da bakarra, ez da estilo bakarra. Patriarkatu izorratzen nahi dan generoa, ez. Osea, madizkigu goza hon asko, eta dantzatzen dugu asko reggaetoiari esker, eta dago denetik reggaetoiaren espektroan. Eta artikulu honetan, respect reggaetoiari. Ja, bale. Hombre. Oso ondo, gogor. Dantzatu ezin badegu, ez da gure irautza. Hori da. Ez da. Bai, egia da. Eta artikulu honetan be, rock munduko, esango dut zein dan webgunea, Genetika Rock Radio, rockari buruzko artikulua da. Edabide musikaletan ere, igual problema izan da, kasetariak gizonezkoak izan diela. Bai. Ikusten zuek diferentzia, emakume kasetari batean? Total. Haundia. Bai, haundia. Haundia? Bai. Ostras, bai, no bueno, espero. Bai, ez que uste askotan gizonezkoak ez direla paretan gure, gure lekuan. Ez terez gauzek ikusten gure aldetik. Eta mundua gizonezkoentzat inde dauenez, ez dire konstiente askotan guk zelan ikusten dugu zen gauzek, guri zelan eragiten duzko zen gauze askok. Inko dugu atalen bat gizonezko munduari buruz. Bai. Spoiler. Improvisatzen. Bai, eski gainera, eta orain asko aldatu dira gauzak, eta gauzkagu gizon pila bat, kontzientzia handiarekin eta gauzak aldatzekoekin, baina adibidez oso ohikoa izan da, esatea kritika batean, zure fisikoari buruzko gauzak, baina onak direnez, zeratik aserretu zera. Ja. Zanizu guapa zehala. Bai, tipika eskusa, bai.
Bai. Beitu, Malcolm Xkoek idatzitako artikulotan ez dire olako komentarioak agertzen. Gure fizikori buruz edo gure janskerari buruz eta olako geusek normalean gizonezko, normalean esango dut beti, zen nik adibidez, belakori buruz, nik lehidutako, claro, danak ez dut ez lehidu, nik lehidutako artikuloak guri buruz, egon danean komentarioren bat, Chris edo Loren fizikoari buruz, edo gaztetasunari buruz, edo janskerari buruz, beti artikulu hori gizonezko batek idatzi izen da. Eta Lander eta Josu taz berbaikeran, oso gitxitan inda komentarioren bat beran janskerari buruz, beran fizikoari buruz ez. Igual noiz izan da Josu keron deulako ez dakizea alkondara supermolongi eta listo. Osa, ja. Baina, ez da bardin egiten berba Krisetan niri buruz, Josu eta Landeri buruz egiten da moduen. Ez da bardine, bapez. Eta artikulo neska batek idazten duenean, ez da olako desberdintasunik egiten gure artean, ez deus olako komentariorik egiten. Danok egizetan gara bardin, laurok bardin. Eta musika aditu asko gizonezkoak izan die. Egia da, kritikoak, gehienak gizonezkoak izan die. Bueno, ez que ez bakarrik musika, ez que aditua izatea, ja... Bueno, hori begisa da. Adituak normalean beti dira gizonezkoak mundu honetan. Hori egisa da. Zenbat referente dugu ikasten gauzenean eskolan emakumezkoak. Gure esan postu altuetan. Adituak direnak edo liderrak direnak. Ez, izango die musak. Musak, claro. Baina ez dira. Horren emazteak edo... Bai, babes hori ematen da bien, ez? Neskak. Egia da, kasetaritzan emakumezko gutxi dau, musika kasetaritzan, ez? Nik erreferente gutxi izan ditut, egiz ez da. Egongo badaz batzuk eta baditut, baina gehienak gizonak die. Eta ez da iguala, ez? Ikuspegia diferentia da. Eta igual batzuk badaukila, ezuk esatosuna, ez? Badaukia gogua aldatzeko eta... Baina igual konstiente izan barik, gauza batzuk igual, hori ez, kritika positiboa egiten dozu, baina aldi berian, kontrako eredu hori edo lortzen dozu, ez, edo helburu hori lortzen dozu. Baina, eske sozialki ere hola da, Osa, guk ere, nik kontzertutan jende asko zoriontzen hauen esateit, oso ondo eta oso guapa. Oso guapa, oso guapa. Bai. Osa, baina berean, oso ondo eta oso guapa, Importantziena da guapa gotia. Osa, bi gauzak ondo. Osa, ondo bestu duzu, eta oso guapa. Eta oso guapa. Osa, que, balantze hona. Bai. Eta hori berez hona da, baina, más tramposo que... Bada, bai. Bai, gainera, kasu horretan gertatzen dena da, sentitzen duzula presioa ondo kantatzeko eta guapa egoteko. Hurrengoan. Bai, ze beti zauze epaitua. Hori da. Estenatuki daten ganean zauzenean, beti zauze epaitua eta batez be, zure fizikoa epaitzen dere asko. Eta zure janskera eta zure fizikoa. Eta orduan hori hementeko zuzartunde. Hori noiz izan dugu. Bai, nik uste... Horri buruz hau Ja denbora guztia bukatzen behar dugula esaten, bueno, eta hori, machismoa, eta hori. Eta gero gertatzen dena baita da, artista emakumeak ikusten ditugula musa bezala, eta zoro bezala bai hartzen dituztela batzuk, drogazale bezala, rock munduan gizonezkoak, artistak, rock izarrak, drogazaleak dienak eta izan dienak, ez ditugu hain gaizki ikusten, ez? Adibide bat, Marianne Faithfull, hau, Marianne Faithfull musikaria da, batzuk ezagutuko da Mick Jaggerren neskalagun edo musa bezala, eta nola esan duzuna, grupi bezala, ez da? Hori da. Marianne Faithfullek Sister Morphine kantua atera zauen, drogarekiko menpekotasuna zaukela eta hau guztia gira da Deforme Semanal podcastean entzun ginen. Asko gustatzen jakon podcasta da. Erreferentzia. Eta eurak gure musak die, kasu honetan, definizio honenean. Eta Deforme Semanalen Lucia Likmaerra kontatzen zauen hori, ez? Sister Morphine abesti hori Marianne Faithfullen kantua zan, eta nola Rolling Stonesek hartu, moldaketa egin zauen, eta moldaketa horrek sekulako arrakasta izan zauen, ondo, baina kredituetan ez zabien Marianne Faithfullen izan jarri.
Marian Faithfull normala den bezala zarratu egin zen, salaketa jarri zaben, lortu dau, eta oin begiratzen badauzue, kredituetan agertzen da bere izena. Egia da, ikusi dutela, berak idatzi zauela, letra eta kantuar Mick Jaggerrena dela, uste dut hori ez dela hola. Baina beti ez, Mick Jagger eta Rolling Stonesen meritua hortxe ez, mantenduta. Hori da problema, ez? Ez Mick Jaggerreri itziako gure dauena egiten. Osea, Mick Jagger promiskuoa bada, guai dau. Zaharra da, eta guai dau. Baina, emakume bat musikarie zaharkitzutea, no. Sexu egitea pertsona desberdinekin, txarto, osea, ja, es una loca, es una puta, es una guarra, horrek eusi danak. Eta zahar dagoenean, pues, beste atal bat egingo dugu hori. Zahar badaue, txarto, osea, ja, ¿qué haces en un escenario zure adinegaz? Baina, Mick Jaggerrek egin aldeu gure dagoena. Eta zeraitik, eskegia da, gizonezkoa dalako da. Anarik kontatu zauen behin, akordatzen zaie podcast bat egin ginun gaztean, emakumeen kate bat egin ginun, berriz aipatuko dut, eta hemen jarriko dut, ze Anarik parte hartu zauen, eta Anarik... Nik aipatu non, bera. Zuk aipatu zinun, Anarik aukeratu zauen mursego, eta... Bale, akortanaz. Erreferentzialtasunari buruz hitz egin zauen Anarik, eta, bere ustez, emakume bat ez da inoiz izango gizonezko askoren erreferente, gizonezko batek lortu aldauen erreferentzialtasun hori ez da inoiz lortuko. Adibidez, berak adibidea jarri zauen Gorka Urbizuk. Hori da. Gorka Ez Urbizuk. que hori adibidea superona da. Interesgarria da, bai, berak ez dotzat kendu nahi meritua Gorka Urbizuri, berak egin dagoen guztia, berak egin dagoelako lortu dau, baina Gorka Urbizuk egin dagoen lan guztia egin da, emakume bat izango balitz, edo hori da, edo Gorka Urbizu emakume jaiota, eleuke lortuko gizonezko askoren erreferentzialtasun hori, ez? Erreferente izatea. Eta ze interesgarria da hori, eta bai iruditzen jat. Badauela hor etxeko lan bat, ez? Neskontzako neska bat edo mutil bat erreferente izan leike, holasia hasi garelako, ez? Neska mutil, eta batez ere mutilak izan die guretako erreferenteak ez dielako egon neskak, baina mutil bat entzatez. Hori aldatu inbeharko genuke, ez? Ez dakite, nola ikusten duzuen zuek. Bai, egi da, nik ez tekote oin momentuen, ez datoz burure lagun bat berez, noiz esan deuena, nire referentea da, eta emakume batana. Hori da. Ez, inoz bez. Eta badau bideo bat, Guilty Pleasure-ei buruz, Guilty Pleasure, ez badakitzu ezer dan, da eskutuko plazer hori, ez? Gustoko dozun artista bat da, kasu honetan Guilty Pleasure musikan munduan sartuta, ez? Gustoko dozun artista bat da, baina ez dozu esaten, ez zara atrebitzen esatera. Gustoko dozula, lotxatu egiten zarelako. Badau bideo bat, jokalari batzun bideo bat da, eta banan agertzen die euren Guilty Pleasure-a esaten. Eta danak, jokalari guzti hauek gizonezkoak die, eta Guilty Pleasure guztiak neskak die. Miley Cyrus, oinen akordatzen beste izenekin, baina, Miley Cyrus edo Shania Twain edo Kelly Clarkson edo Avril Lavigne, ez? Bakarra da, mutila esaten dagoena, Ed Sheeran, hori ere, ez dakit, kuriosua da, ez? Ikusten dugulako, ez? Erreferente bezala ez ditugu ikusiko ditugu Guilty Pleasure bezala. Hori da. Eta lehen aipatu dugu baita, Ed Sheeran ere, hori dala musika bat popa eta neko... Femeninoa, hori da. Ez da rock and rolla. Feminizatua dagona, ja ikusten da, hori, ezkutatu beharreko zeo bezala. Guilty pleasure bataz, ezara hain maskulinoa horrek eusek entzuten badozuz. Kontutan hartu beharreko zerbait da. Espero dugu hau aldatzen jutia, nik espero baiet. Ari da aldatzen. Ari da aldatzen. 2016ko artikulua da, Ari da aldatzen, baina poliki. Pertsona horiek ere... Kantzelatuta. Pizkanaka gizarteak baztertuko ditu, segun. Bai, hemen kantzelatu dugu dagoeneko hau. Eta listo, mila esker, neskak. Basuri hainoa. Datorren astean gehiago, bale? Hori da. Agur, gerarte. Ondo ibili. Agur.
Gaztea.